Bata bestean jarraia, bale? Osa, bat irakurri erantzun, Venga. bata bestean segida, bale? Ederki, ba, venga. Akordeen artean, alatraste elektronikoekin non gozatu duzu gehien. Ba, azkenean, gauza biak dira, bat, akordeak edo traste elektronikoak bietan saiatzen naiz musika egiten. Adikzioa sortzen du autotuneak? Ez, eta kontu handiz ibiltzeko baliabide bada. Bueno, baliabide guztiak bezala. Kontuz eta nolabaiteko neurriz erabili behar den zerbait. Indartsua ala bigorexikoa da ekoizpena. Ekoizpena bigorexikoa, bigorexikoa izan daiteke distorsio eta asko erabili dugulako mezkla guztian, ez bakarrik gitarretan, baizik eta mezkla osoan azkenerako jarri diogu puntu bat, eta bai, horrek eman dio txute bat. Noraino igo behar da volumena disko berriko kantuez gozatzeko? Bueno, volumena, nik esango nuke kaskoak gutxienez, kaskoak jantzi behar diela entzuteko. Diskoak eskaintzen duelako paleta zabal bat, eta entzuten baldin baduzu modu, ze esango izut, telefonotik bertatik galduko duzu pila bat. Musika dena den beti entzun behar da bitarteko egokiekin. Kantu berriekin zure adinkideak eroen moduan dantzan jartzea arrisku handiko ariketa fisikoa da. Litekena da. Ez dut disko hau egin dantzan egiteko, eta uste dut alde batetik lortu dugun emaitzak badu hortik zerbait, baina mezua orokorrean ez dut uste dantza egiteko modukoa danik.